Kaixo ekipo, egunon guztioi. Nire izena Ion da, Erroniko Kiroliko begirara naiz. Eta gaurko honetan zertxoait espeziala ekartzen dizuet. Da dantza simple bat, xia batean egin dezakeguna. Gehien bat, mobilitate gutxi daukan pertsorentzat, pixka bat mugitzeko. Eta baita ere, umeentzako gurasoekin egiteko erresa da, eta espero dut disfrutatzea eta ondo pasatzea koreografi txiki honekin. Ok, pasen ba! Welcome to the paradise. Cuatro abrazos y un café. Apenas me desperté y al mirarte recordé que ya todo lo encontré en tu mano, en mi mano. De todo escapamos juntos, ver el sol caer. Vamos para la